Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea. Kaixo eta ongi etorriak, beste behin ur eta lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean, Elgorrira joanen gara eta bertan Kepa Leizak eta bere familiak oilategi eder bat eramaten du, ikusiko duzu, oilategi honetan arraultzak koizten dituzte, baina ez arraultzak fregitzeko eta jateko, baizik ondotik inkubadoretara eraman eta bertatik oilaskoak ateratzeko. Hori dana agertuko digu Kepak eta ondotik pixka bat Elgorritik salto egin, eta Arizkun aldera joanen gara, bertan Santiago Villaresekin, badakizue, beraiek lehen gai materio hori garraiotzen ibiltzen dira, berak kontatuko digu pixka bat nola doan denboraldia, eta pixka bat ze bazkekin lan egiten dute, eta azkenik saioari amaiera emateko, Aitor Bazterrika mendizainarekin egonen gara, eta bera suten inguruan solastuko zaigu eta baita ere ze lanetan dabiltzan eta nolan dauden mendian diren bazkalekuak. Saioaren hasieran esan bezala Elgorriko terreno batera etorri gara, bertan oio kuadreia bada eta oio kuadreia hauen nagusiak edo zaintzaileak, bai Kepa Leiza eta bere emaztea hitzen diremen oio eta arraultze tartean lanean. Eta Kepa, halaxe da ez, azken finean zuia esperientzia baduzue sektorean, oioen sektorean, eta zuen kasua berexia edo jende asko esaten du arraultzea badakizkigu oiotatik etortzen direla eta arraultzeak jaten dire. Ez beti ez, azken finean guk ere oilaskoak jatea gustoko izaten dugu eta oilaskok ere nunbaitetik atatzen dire. Arraultzetatik ez, pixo batzuk azalduko diguzu bekio. Bai, guk hemen hasi ginen 98an, baduguan beste granja bat, hor Zubitera egitu bino lehenago, aitak eta zutena, eta azkenin, gelditu nizen aitak mantzen niri, eta beste baten partien nik gelditu nitun, eta gelditu ginen horrekin, eta Henri eta familiakin elkarrekin itik gintun lanak etori, eta bizitzonek eskatzen du ordunta animali gehiago, jornala bat atetzeko etori, eta deziditu ginen hau, Elgorriko granja hau ikia. Eta egi erratuko arraun gustura gaude, Henri eta biek, arroz gogorra da, porque fin de semanak eta denak egin bar dire lana, azindakin badakigu zer den. Eta deziditu ginen hori, más bien segurura joan, enpresa batekin, AN enpresakin, eta arroltzik atera, bino bai fekundatuak atera oilasko kiteko. Orduan daude granjan, oiuk eta oiarrak denek elkarrekin. Hori da, zuek arraultzeak ateratzen dituzue, eta arraultze guzti hauek, gero, ANek ere bere ziklo itxia du, ez? Bera pixo bat dana kontrolatzen du, eta bera izaten da arduraduna zuen arraultzea bildu, eta pixo bat beste leku batera inkubadoretara eramatea, ez? Bai, intxustere bai inkubadore berriak, hori, Marzian intxuste inkubadore berriak, dute kriston demanda guain hori, oilasko merki da, jendik asko jaten du, eta dute kriston demanda, eta orduan induten inkubadore berri batzuk Marzian, lehenu gehontek intxuz Zumaiara, guain niri eramaten dite, nola patu diten rekogida arroltzin automatikoa, bandejak dire difentiak, orduan eramaten dite Marziera arroltzik, bino bai badire Lizondon eta Leitzan eta inguruetan badire granjak ere bai eramaten dutela Zumaiara. Horixet. Oioa unitzekin lan egiten duzu, ez dakit nola oiok arraultza garruteko zea adinekin etortzen dire, noiz arte izaten dituzu zuek bertan? Bai, guk hemen egiten dugu lana asteko oioa etortzen da 22 astekin, jaio eta 22 aste dituztelekin jaia da oiu egina, dituzte pixko eta 15 egun pixko eta adaptatzeko eta estres hori viajinat hori dena aldatzeko, hori kanbiatzeko, eta gero 24ekin hasitzen dira erruten. Eta kontzen dugu hori, 63, 2 hori aste arte. Segun nola dabiltzen bi haurek enpresare arroltzekin bila, normalin hor, 62 aste, hola.
Eta, bueno, azkenean pixka zuek loteka jokatuko duzu, ez? Golpen gutxore bera lote bat utzi, beste hartu, pixka bat hola da, ez? Bai, imaginatu guain niri atetzen zitela gaitza, pues, hiru astetik hartzen dugu salmonellak eta gauza, pues, kenduko nituen oio guzik, eta torren diziembre arte, nik ezin dut oiorik sartu, ni nago lotin de diziembre, ni betio sartzen ditut diziembren oioa. Eta kentzen ditut hori septiembre, oktubre aldera, eta gero diziembre sartzen ditut. Edo zingauz pasatzen dela, pues, fastitu nago ni. Orduan, beti ere irailetik abendu arte oiorik ez duzu izaten, o bai? Ez, supuestamente 2 hilabete behar dugu bazio sanitario bat, orduan, pues, zaten da igual urriru lehenbizin, irai azkenik entzen ditenak, eta gero diziembre lehenbizin sartzen txiste, eta 2 hilabete horietan inbar dugu limpieza, eta bueno, ongi dago ere bai pixka granjak deskazteko, hori, limpieza bat. Zainketa aldetikan, jana aldetikan, ze eskatzen dute pixka bat oio hauek? Gu jan aldetik nik utxutxikin dutena da pedidua piensuri, korreo elektronikoa zikin du pedidua, eta dena bi haurek egiten dute, enpresa du bere ziklua, hastien errandu zumazala, eta piensu granula bat maiz askokin ematen dute. Eta ikusten badiote badula nizer dakit edo zin txorrada, pues ja aldatzen dute bi haure minuguk ez gara entetzen ere, eta ez da inorrez entetzen, Bazka eta dana beraiek bialtzen dute, zu galdetu ondotik, eta ezagit arrazaldetik handa oioak ze arraza dire, ite dituzte geroz da arraza fuertegoak. Arraz aldatzen nahi dire, arrazak bai, txuste bi raza, okin broilerrekin jokatzen dutenak, oiasko xuri horrekin jokatzen dutenak, direla kop eta rosa. Gu betiro guzturogo gaude rosakin, egin dugu lana 4 urtez kopakin, baina gu guzturogo gaude rosakin eta aurten sartu digute dena rosa. Bi haurek ere haidira atetzen rendimentu bi rosakin momentun, eta guaina igara lana rosakin iken. Eta txerto aldetik handodan ere, txertatuk etortzen dire. Bai, dena. Gu onata etortzen dire kamionin, ikusten duzu kamionetan zenbajo prestatuk etortzen dire, kamionak etortzen dire torokin, sartzen da jaulako txin 300 oio, sartzen dire granja barren, irekitzen dire atiek eta bi haurek ateratzen dire oioak, eta kamionin etortzen dire 5.000 eta gehiago eta 40 minutuz deskartu dago, ez bakunatu, jauz, dena ina dago. Dena, zitzen dire lemizke unetik maten biagon gauzak eta listo. Eta, bueno, ezuek ere tarteka, oiategia behitu beharko duzue, aber bajaren bat baden, horrelako gauzak, ez pixoa superbisatu gauzak. Bai, gu hemin egun guzi egoten gara. Azkenin, azindekin ordu gehiago pasatzen txuzun, ordun eta alegri gehiago ematen du, rendimentu bia. Oantxe bebederoa eta utzi dela, pues, espaduzu begitzen, igual arrautzen zu granjan kriston urpiller hori, beti gainin gaude. Arrotzik eta biltzen jugu aizan. Ordu bat zanri eta biek biltzen jugu, baina, bueno, egon bar da betiro hemin, eta... Arrautzak eramatea, esan duzu goiztan etortzen dire, noliten da noizik behin etortzen dire segunetatik edo? Bai, astizkenetan etortzen dire, eta larun batetan. Goizin etortzen da kamiona, gaur goizin torri da goizko 6etako. Normaliz 7 galdea etortzen da, eta kargatzen jogu karruk, hor gero ikusko dituzue, eta karrutan ematen da izan da. Eta 8:30 dolar 2 granjako buelte egiten du, eta lekutzen da kamiona, eta gero lagun batetan berriz tortzen da. Ekoizpen aldetikan, oioak ikuste duzu arrazoi desberdinagatik gora berak izaten dituztela, arraultzeko puru aldetikan, edo ez, nahiko estandar biltzen dire beti? Bai, raza hau estandar, eta gero guk guk izautzen dugu eta betiro hor gaude gainin, eta nik zergit igual hartzen dute katarro txar bat, igual bajatzen dizute pixkoa, puesta minio, betiro gora bera igual soibiltzen dute. Gero ere ez egite temperatura, argitasuna, faktoria danak ere kontutan hartzen direz? Bai, temperatura bertan ikusiko duzu ordenadorekin funtzionatzen du, eta lehiuak dabiltza goti beti nik programazio duten temperaturen egoten dire oiuak, 22, 23 gradotan, hori, egoten dire gustura. Eta argia ere dago dena fotozeulakin, nik zer dekit ibala txaldeko 6etan iluntzen da, eta hori, tap, bizten da barrengo argia. Porque behar dute argi klaritasun pixka bat, ez dut erraten, jende asko geratu, 24 orduk kontzen duzue, biztua argia, ikintuzue maltratatu ez, kontzen dugu gako bedetzitan itzaltzen ziote argia,
eta goizeko 5 arte egiten dute lo. Eta gero goizko 5 hori, atxaldeko 9 arte. Ba, osongi, bueno, jarraitzen dugu barruan eta solastuko gara gehiago. Vale, venga. Ba, ikusten da, kepa ez, azkenean, bueno, zuek 2 nabe dituzue, baina 2 nabetako arraultzak, zinta bidez, honat heldu dire ez, azkenean? Bai, azkenin hau da guk egiten duguna lana, gure tokia hau da lanakoa, almazena rekogida deitzen diguna, eta 2 nabetik tortzen honata, eta makin honek biltzen du arroltzik, mentosa batekin, eta gero ja, eramaten dute eta listo. Arraultzak haunitz izaten dire, baina danak ez dire baliagarriak izaten, ez? Ez, horixe, pues, normalin den heldu da tamainu bera, baino bai, batzu dire haundiguk eta txiki hori kentzen dugu, hola baldin dute solo pixkot edo lokesea, bai kentzen dugu, eta ero handiak. Eta handiak izaten dute 2 gorringo, eta 2 gorringotik ateko zen hoi asko deformatu, orduan, nahi dute deformatu ikusi baino lehenago, guk kentzia, orduan kentzen dugu eta listo. Bera bandejatan sailkatzen du, eta bueno, bandejatatik ikusten du bezala irudietan, eramaten ditu bandeja batetik besteetara, eta hor ja garbi ikusten da, ez? Kepa, hor adibidez arraultzo egiten, ez? Bai, bito, hemen patu du ja, eta nabari du, ja arroltzia puska hundigo badela bat. Orduan nik ikin dutena da gero revisatu, eta kendu, eta hau ja hundia da, hau kentzen dut, eta patzen dut txiki bat hor. Bere tokien patzen dut, eta listo. Esan duzu, bueno, azkenan zueri pentsua, oiuak dana jartzen dizuetela, zue bakarra da arraultzak bildu, bandejatan sartu, karrotan prestatu, eta eraman. Gero zuek kobratzeko orduan, zeren arabera kobratzen duzu? Guk kobratzen dugu arroltzia. Eraman duten arroltzengatik kobratzen dugu. Orduan arroltze gehiago eraman, orduan gehiago kobratzen dugu. Hor bat ez 2 hilabete ez duguna arroltzirik izaten, 3 hilabete ere bai, porque oiuak arreitori, eta orduan ez da kobratzen. Lehen gotik hauniz kobratzen ditugu, pues. Normala, bueno, beste nabe bat patzea, gran jaundiego egitea, azkenean, bueno, konpensatzen du, eta, bueno, gauza bakarra, azken finean, oiua ongi bazkatu ezkero ere, ongi hon ezkero, suposatzut arraultzak egun emango ditula, eta zuek ere salmental aseguratu duzu, ez? Horrek lasaitasun bat ematen du, ez? Bai, hori, oiua ongi kuidatu ezkeroz guk, urte asko ditugu, izautzen dugu, ongi eramaten dugu, eta aizea, azkenin ez gara berriak, eta aize ikintugu lanak. Eta bai, hori, gero produkzioen erabera, saltzen dugu eta listo. Osongi, kepa, bueno, pixko bat saiatu gara ikusentzulei helarazten, oioak ez direla danak arraultzak egiten dituzte, baina arraultze guztiak ez direla azken finean gauza beretarako, eta, bueno, azkenan zueri esker, zuen enpresa ere kontentu dago, baditu aseguratuak arraultza kuadria handi bat, eta handikan gero beraiek oi askoak ateratzeko, saltzeko. Eskerrik asko eta segi ezazuela ez urte askotan arraultzen guruan lanean, eta, bueno, oioak ongi zaindu, garrantzitsua da, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zueri, venga, agur. Santiago Villaresekin gaude oraingoan, badakizue bera eta bere familia, Urdazubin kokatzen direla, eta beti ere garraio lanetan ibiltzen dire, oso esperientzia handiko enpresa dugu lehen gaietan, eta, bueno, beti ere baserritarrak abeltzainak gustora goten dire, beraiek ekartzen duten generoarekin. Eta laxe da ez, Santiago, azkenean, bueno, urteak pasatzen dire, azkenean sektorenetan esperientzia izatea oso garrantzitsua izaten da, eta zuek baduzu esperientziko ezkorrez. Bai, esperientzia badu, beti ikasten du zerbaite, baina, bueno, badu esperientzia, badu urteak eta unetan eta gauzaukin gabitzala. Eta, bueno, saiatzen beti ongi egiten, onak hartzen, eta jendea kontente egotea. Ez du beti doike azertatuko, baina saiatzen ga. Zuentzat tenore garrantzitsua izaten da, sasoi garrantzitsua, pixka bat kaina uztaia alde hori. Beti ere pixka bat horazten da rekolekzioa, pixka bat materia prima hori biltzen den tenorea, eta hor, diru asko mugitzen da, bazka asko mugitzen da, eta zuek adi honbarreko garaia, ez? Bai, ala izaten da. Nahi bozu, Luzernaikin eta lemiziko pikaldia hasten da apilen ondar hortan, baina lemiziko pikaldia ez da segura izaten.
haunitzetan bustitzen da, iduzkiako ez du hauniz jotzen, uria egiten du, eta, bueno, ez da segura, batzuetan, baina ez da segura. Eta gero, bigarren pikaldia hasten da, pues, maiatzeak itzean ekaina. Eta hortik goiti hasten da bigarren pikaldeekin, orduan izaten die forrajeak ere bai, lastoare hasten da julio astean nola, eta, bueno, pues, orduan da, gure temporada azkarrena, pues, uda guzia, eta gero, bueno, biztan da, eta neguko pensuekin, eta beti kontzen dugu almazenetan luzerna, eta, bueno, pues, beti izaten du lana, beti. Beti ere, bueno, pixkotu usta etortzen delikan, kosetxai hori egiten delikan, izaten dire abeltzen batzuk edo bezero batzuk nahi izatutela orduan peidurik handiena, potentena orduan erosi eta ona eta unitz. Ez, pixko bat horri izaten da pixko bat segun enpresa bakoitzak edo bezero bakoitzak ze ikuspegi duen, ez? Bai, bueno, gero dependitzen du pixkatze denbora den duen, baina bai, batzuk eroste dute, handiena nahi bada udan, rekolaktetatzen den eta tenorean, bertze batzuk nahi dute gero soin, eta, bueno, pues, erosi pitaka, edo, bueno, diferente da, baina, bueno, azkenean, bai bi temporada azkarrak, ez, batio udan, rekolaktatzeko orduan, eta, bueno, orduan ekartzen du gehiena, eta gero, pues, neguko beti jendeai, pues, furnitzen eta ematen, eta iten, bueno, bi temporada gisa. Zuek behar izaten duzue beti ere estok kantitate kopuru kozkor bat, eta horretarako biltegiak edo almazenak badituzue, bat hemen dugu ez, Arizkungo poligonoan baduzue bat, ez dakit nun dituzue pixo bat kokatua? Bai, bueno, Arizkunen du batio, importantea guetako, eta, bueno, pues hemendik gero partitzen du, bai Baztanera, bai Urdazubi eta Zugarramurdira, eta bai Frantzirare, bai. Baina bertze gisa etxean Urdazubine bautiki bat, eta gero, pues, publiki haunitz estokatzen du Zaragoza aldean. Han, pues, bueno, jendeak saltzen dutenak eta hola bere almazenetan kontzen gaitute, eta, bueno, pues, han izaten du bertze lau bos almazen, bueno, pues, neguko beti berdaltxatu eta han izaten da. Zuek hasi zinenetik pixo bat lehen gai hauekin lanean, nola aldatu da pixo bat merkatua? Bazka desberdinak, barietate berriak atere dire, gaur egunean azin da hobekio bazkatzen da, eta behar izaten da bazkak, logiko den bezala bakoitzak bere baserri ondoan ez dituenak? Bai, bueno, ni aina izan da ikusten da, jendea espezializatzen da gero eta gehiago. Orduan behar du bazkak, pues, gero eta gehiago kantidadea nahi bat da alde batetik bai, baina sobre todo kalidadea. Eta, bueno, pues, behar da hola, gero, bazka horiek eta izateko denborak manatzen du haunitz, eta urte guzi diferenteak. Saiatzen gabeti, bueno, pues, albezin honak hartzen, baina nik errain nuke, azkeneko urteotan, jendea ikasten du gero eta gehiago, esperizatzen du gero eta gehiago, eta beti nahi du, hobea, prezioare kontatzen du, baina kalitate hobea. Eta kalitate ona erosteko, zuek ere bilibarzarete pixo bat, erosten den lekuetan, terrenoetan, biltzen den momentuan ikusten, eta ez egit zuen bezeroak edo bazka erosten duzen lekuak nun izaten dire? Bueno, ni gehiena erosteut Zaragoza aldean, Nafarrako herriberan eta Zaragoza aldean. Orduan, maiatzetik goiti, ni astero gaten naiz bizpairu aldiz, bizpairu egun, eta iteut buelta osoa. Orduan behatu ongi dena, almazenatu, ez dugunak hartzen eta ona dena almazenatu, eta sobre todo behesi, ez? Behesi zein den ona eta zein ez den ona. Alare batzuetan izaten du problema batzuk, baina, bueno, pues, hola inberda eta hola iten du. Prezioa pixo bat erosteko orduan dazuk ere, zeren arabera mugitzen da, kompetentzia asko izaten da, merkatu azkenen mugitzen da. Bueno, kompetentzia izaten da beti, hori ez da aldatzen, kompetentzia izaten da beti. Gero, haunitz iten du, demorak, ze demora iten duen. Demora hona iten badu segido, balin bada ura arrosatzeko eta pantanotan orduan, bueno, pues, izaten da, aixeixo, bada kantidade gehiago, bada leku gehiago izatetenakonak, eta errexo da. Ganden urtean bezala balin bada, pues, denbora ez segura. Urian oiz nahi, pues, bueno, kalidadean beti badu problema gehiago. Baina, bueno, gehiena hoi da. Eta gero, bueno, pues, badie urteak ja, aspaldizko untan, torriak ziren arabeak eta txinoak bai, erostera, pues, sobre todo, luzanak eta desiratatu, baina, denetak gazteut azkenean. Eta, bueno, horiek heldu badie gozeaikin,
ek altxatzen dute merkadoa, ek itxasten dute hauniz, sosa baute ez dute problema diruaikin, eta, bueno, ek altxatzen dute hauniz. Baina nik errain nuke, gehienak kasuin behar da, denbora eta nola iten den, nola biltzeuten, zenbat biltzeuten, eta horrek egiten du prezioa. Eta ez dakite, produktu izarra zen izango zen pixo bat, oso beharrezkoa izaten dena, eskaera handia izaten duna, eta edozein arrazoigatik faiatzen baldin bada, gauzak gaizki joan ez dakit, baina kalte handia ingo lukena. Pues bai, kalte handia izaten da. Nik errate dutena, pues, por ejemplo, ez pauzu denbora segura, bazkak espadie izigarri onak iten, eta hola, pues, beti izaten da, bueno, pues, guek ezka hoi da, ez? Behar du onakarri, jende nahi du ona, albezin prezio hobenean, baina, sobre todo, kalidadea kontu, ez ona. Eta badelai problemak, pues, bueno, pues, dentzat gaizki. Behar bada garrantzitsuna luzerna izango zen igual, hola eskaera handia duna eta hola, edo? Bai, bueno, denetaik guai, ez? Baina gu azteko gehiena ibiltzen duna da luzerna belarrean, luzerna enifikatua. Gero, luzerna desidratatua ere bai. Baina gero eta gehiago, pues, festukak, bertze belar klaseak, forrajeak, titarro, eta beza, eta, bueno, denetaik azkenean, bai ekotzean denetaik ona balimada. Ez bada ona aztu balio. Zerbitzua, zuen kamionak badituzue, garraio aldetikan, bezalari ze zerbitzu ematen duzue, ikuyutara eramaten duzue, paka handiak, paka txikikin lan egiten duzu ere? Pues paka txikiak jakasik deus, zenta ja ez die ibiltzen. Guetako ez dion, behar du ibili eskuz eta hola eta ez dion, eta bezalendako ere ez, azkenean niok ez du nahi. Azkenean, pues, bueno, dena paka handiak. Pisuak izaten duzte 200 kilotik eta 500 kilo arte enifikatuak, desidatatuak izate dute 800 kilo, baina denak handiak, denak tratorrekin ibiltzeko eta gu geonik edo baskulatzeko edo isomobileekin edo, baina bueno, gaurko egunean hola da, ez da batzeik. Eta normalean zuek ere, baserriraino, ikuyuraino eramaten duzue, edo zenbait kasutan ere biltegitara etortzen dire? Bueno, izaten du deneta, gehiena guk ere ematen du baserrien arte. Ze basten den, bueno, batzuetan badie kamionak ailatzen aldienak lekuoitan, bertzetan pues, lekuak eta ez die olako espesak badu kamion txikiagoak eta gateko, baina, bueno, normalmente gaten du. Eta gero, bai, bada jendea, hemen bastanen eta gehiago nahi bada, hemen baitu talmazera, pues, maiteute, una tetortzea bere tratorekin edo furgonetekin eta behesi merkantzia eta kargatzen du bere nahi dutena. Bada denetaik, baina, bueno, gehienak gu gaten du etxeraino. Negua nahiko idorra joan da ez, badiru dire guarin berriz ere bolada baterako eguzkia badugula, pixo bat zuek ere zerura begirauten zarete, guain bazko edanak handitu bar delika materia prima hori, ea eguraldiak laguntzen badu, zuentzat hobe ez, azkenean kalitate edo kantitate gehiago izango da, eta prezio ere abeltzaintzan merkexo ez. Bai, biztan da, merkeo eta hobe guretako ere, beti bauzu auta gehiago, beti saltzen alduzu merkexo, eta azkenean saltzen da gehiago. Guai, negua, pues bueno, ez du negu txarrekin, xuku egona da, eta bueno, beti bada seiale ez, baina bueno, azkenak hotzare indu, animaleak barnean egon, eta azkenean jateute jakasik berti berdintzu. Orduan, ez da diferentzia handi izaten. Ikusi duzue, Santiago Villares, azkenean gaian aditua dugu, urte askotako esperientzia du, eta bera, saiatzen da posible denean, berak duen bezala, alik eta bazka honena, eta alik eta prezio honenean, abeltzainentzat ekartzen bazka hori dana. Eskerrik asko, Santiago, eta denboraldi ona joaten den, da ongo gara aurrerago, bale? Mil esker. Hoxe espero du, mil esker zuei. Aitor Bazterrikarekin gaude oraingoan, bera badakizue, Baztango udalako mendizaina dugula, eta Aitor, jende guztia azken aldian, beti ere mendira begira dabile, sute asko izan direlako, ez azkenan, izanen dire gehienak edo haunitz, baimenduak, kontrolatuak, eta beste zenbait behar bada, esku hartetik joan direnak, ez? Bai, denbora lagundu du eta jendeak aprobetxatu, bai. Egia da, kontrolpeko berreketa ugari egin direla, baina suteak ere ugari izan ditugu gure eskualdean eta ikusten da, bai. Beste urte batzuetan beti ere geratzen zen lur saia unitz erregabe, eguraldiak azkenean zuelakoz laguntzen, ez? Euria hasten zuen, ez zuen geratzen eta sasoia pasatzen zen, ez? Aurten behintzat guraldi aldetik eta ongi xamar joan da, ez? Lagundu du.
Bai, eguraldiak lagundu du, haizegoa izan dugu egun ugariz hor otsailan eta martxoan bendiz okertu zuen pixka denbora, baina izan da hor 15 hogei egun hor, non haizeak lagundu duen dena idortzen, zatik urtarria nahiko euritxoa izan genuen, ez zuen iduri hain errez idortuko zenik eta lau egunez idortu zen, eta gero, hasi ginen zuak egiten, mendian. Ginduen urte handana bat, aurten adina hektarea erregabe, eta hoi azkenean abaitzen da. Estadistikak denak hola izaten dire, ez? Badirelaik urte batzuk ez dela erretzen, azkenean hau gertatzen da. Niretzat, aipagarriena dena da, oraindik badela jendia burugabea, olako haize astopituakin sumaten duena. Hoi denik, inoiz, konprenitu ez zituen gauz bet, eta konprenitzen alde zutena. Udaletxetik eta gure inguruen badakigu ze beharra dituen baztanek, erreketak egitea beharrezkoa dela aspaldi dakigu denek, baino olako astokeriek itea niretako atratzen da bizket kontestotik. Hau niretako da sobera. Baimentzen delikan erreketa bat egitea, azkenean, eguraldi edo baldintza onak direlakoz da, ez? Badakigu igual idurraldu dela, baina izugarrizko haizea daulikan, badakigu nortarako ez dutela baimenduko, ez? Bai. Mira, gauza honiz baitu gobetu beharrak. Sistema aldatuz dijoa aldiero, nire ustez okertu egin da sistema, baimen aldetik, baino denek dakigu zertan akatsa sartu den eta zer hobetu beharra dugun, komunikazio gehiago behar dugu suhiltzailekin, sistemak berak aparato bat jarri zuten aurten telefono bidez galdetu behar zenuen, goizeko behatzetek eitzinet, ea aukera zenuen erreketa egin alizateko, makinak erraten bazituen bastan inguruntan errezitekela, erretzen altzen. Jakin behar ginen ze zonatazare ginen, jendiak etzekien, orden haunitzetan deitzen zakuten, eskarrak deitu zakutela, jakiteko, erran ginean bastan eskualdea lehendabizikoa da, orduan sakatu behar duzue bata. Dien haunitzka ego hartu zen sistema honekin, eta erreketak egin aldi izan ditugun egunean, egia da, aprobetxatu ditugula ere bai. Bastanen indire erreketa batzuk, nekazari berek egin duzte erreketa batzuk, herriek ere elkartu dire eta egin duzte, kriston lanak egin duzte, eta jendean lanean nahitu de. Gero, aipatu dugun aiztion, ez? Aize zakarroekin indiren erokerioiek, indituzte kalteak. Kalteak, ez bakarrik komunalean, partikularrak ere bai. Itxiturak, bordak, nik ez duten ditzen. Mendi erre bar dugu bai, baina nik uste dut kondizioa onak eduki ditugula eta kondizionak daudela mendik erreketak egiteko. Inda erreketaren bat eskatzen zuena infrastruktura handia edo jendea unitz biltzea arriskugatik, oso erreketa garrantzitsua, inda baten batola bereziki? Bai, badire erreketak, ben 20 lagun egon behar izan dituguna, egon izan behar garenak erretzen, eta egin ditugu erreketak, eta posibilitatea badugu haindik gehiago egiteko, eta badugu beharra gehiago egiteko, eskaerak hor daude, eta beharroiek betetzen saiatuko gara. Beti denbora laguntzen bani modu, oraindik bertze hilabete terdi gelditzen zaigu iaia zu kanpaina hau akitzeko. Orain badirudi 10 bat egun denbora ona heldu dela eta horrek lagunduko gaitu. Berez legalki ordune apirila bukera arte izaten da aukera. Bai, hoize, apilan ondarregunea izin de azkena, bai. Ordurako ja mugitzen da dana eta zaila da, ez? Bai, zenbaitek espatze dute, pixket, nahiago izate dute kanpaina bukaera hortan erre, eta bertze batzuk ordea ez. Egia da, bazka hasi dela pixket atatzen, eta horrek ere igual laguntzen gaitu sute batean itzaltzeko orduan, laguntzen gaitu berde berri horrek, sua itzaltzen eta kontrolatzen, laguntzen gaitu bai. Aurrerako solastuko gara ere, datuak eta eskuartean dituzuelikan, bestetik, martxoan aski ongi sartuak, eta badakigu Baztango abeltzainak zorionekoa direla, ez, azkenan baituzue lur komunal mendia unitz bada, eta zein da mendietara ateratzeko aukera izaten da. Ez dakit nola dagoen gaia? Urtero bezala egintzen arizkunenean, deialdia luzatu zitzaien eskutitz bitartez erdiz belate eta litzartzun aziendak sartzen dituzten nekazari guztiei,
agertu ziren, ez dakit, zenbat ziren denetara. Eta, bueno, beraien eskaerak eta mendiek, berak mendi horietan ze beharrak ikuste dituzten eta aipatu genituen, akta bat hartu genuen, akta hori orai inen dugune da, nolabait ere txukunera pasatu, hor geldituko da, eta zenbait behar, benpin, ja errantzen udaletxetik aitzinetatako direla. Badire, bazkalekoetan, desbroziak zenbait lekuten, askak aldatu lekuz, edo urlekuek ez direlako egokiek igual sistema aldatu, lenguak, aziendan biltokiek igual egokitu, badire lan handana bat, iteko daudenak, eta aipatu zen bilera hortan ere bai, ditugula urte handana bat beraiekin harremanetan bilerak egiten urtetik urtera, eta bilera horietan atra diren beharrak, aitzin eta atra direla udaletxetik ere bai, ez? Eta hor, nekazariek eskertutzuten ere bai, udaletxea egiten nahi den lana, ez? 3 bazkaleko hauetan. Udaletxea bere lana burutzen du, enbeharreko lana egiten ditu, abeltzainei belarretik tiratzezkiotan zer hobetu beharko lukete beraiek? Nik uste dut, abeltzainak bere lana ongi betetze dutela, azkenean bere aziendak bere beharra dute, eta guk hortara egokitzen saiatzen garen udal bat gara, eta gure lana mendizain bezala, horko kontrola eramatea da, eta kontrol hortan daude ez bakarrik aziendak kontrolatzea, baizik eta mendie nola gakiden, itxiturak nola dauden, batzutan erortzen zaiztu arbulo bat, zehatzen aska bat trabatu de, hoi pixket denen artean eramatea, eta azkenean animalien dako eta mendien dako beharrezko zerbait da, ez? Eta abeltzaina baserritarrak baliatzen du aukera hori, ez? Bazkalekutara ateratzea zen da, aprobetxatzen du. Eta hola daude pastizala dauden bezala, ez? Erdiz belat eta lizartu ez dira ingarbi egon inoiz. Nik uste dut azienda horrek laguntzen duela eta horri esker daudela mendi egon hain garbi, ez? Eta bukatzeko Aitor pixa bat negua jakitu dugu, ezagit nola joan dire neguko lanak zertan ibilizarete pixa bat, desbrozeak edo zein dire? Egin dire desbroze batzuk erreketak egiteko, Nafar gobernutik diruz lagunduak, negu partean gehien bat, egur lotetan ibiltzen gara lanean, erreketen plangintza bat egiten, egur loteak etxetara entregatu, beharrekoak denak entregatu daude, modu normalian beti bezala markatzen dien lotu horiek ere markatu daude denak, uste dut, benpin, denak markatu daudela. Orduan orai hasiko gara, 3 bazkaleko hauetan, abonak botatzen, eta itxiturak berbegiratzen, eta askak garbitzen, azienda sartu izateko orai maiatzaren 2. hortzilean sartzen dire lizartzun, aziendak, orduko buru belarri hasiko gara fite lan horiek aitzinet atratzen. Oso ongi, aprobetxatu eguraldi polita heldu diren egun hauek erreketa horiek ere ongi egiteko, eta segi zuen martxa. Eskerrik asko Aitor. Zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea.